Arrasaten ikasturtea azteia beti da berezia. Hemen jarri baitzen, oin dela 81 urte, Mondragon Unibertsitateko lehenengo hasia. Era berean, berezia da, inauguratu berri dugun irekin eraikinean ekitaldea egitea. Graduko ikasle kopurua 18% handitu da 2020-2021 ikasturtetik ona. Eta gaur, inauguratzen ari garen ikasturtean, 2400 ikasle berrik jarri dute konfiantza Mondragon Unibertsitatean. Sortu ginenetik, eraldaketa soziala izan da gure helburua. Eta gure dimentzioko unibertsitate kooperatibo batentzat, eraldaketa hori utopikoa dirudien arren, Mondragon Unibertsitateak eragina duen eskualdetan eraldaketa hori betetzea lortu dugula uste dugu. Mondragon Unibertsitateko doktoretza, master eta graduko programetan. Unibertsitateak enpresatik, gizartetik, erakundetatik gertu egon behar du. Beharrak eta erronkak ulertu eta noski, aterabidean bidelagun izan. Unibertsitatea, enpresa eta gizarteko beste erakunden arteko kooperazioa ezinbesteko faktorea da. Ikerketa, transferentzia eta aholkularitza bezalako arloetan. Izan ere, eta azken finean, lankidetza honek pertsonen bizi kalidadea hobetzea ekarriko du. 4 lehentasun estrategiko identifikatu ditugu. Lehenengoa, bikaintasuna gure ikasleen ikaskuntza esperientzian. Bigarrena, profesionalei zuzendutako eskaintza hibrido eta virtuala garatzea. Hirugarrena, bikaintasunezko ikerketa, nazioartean aitortua, baina ahaztu gabe emaitzak enpresetara transferitu behar ditugula. Eta azkenik, laugarrena, Euskadi osoan eta nazioartean Mondragon Unibertsitateko posizionamentoa indartzea. Espiritu honetan sakondu behar dugu. Lankidetzarako kultura landuz, zabalduz eta datuz. Guretik munduari irekita pentsatuz, sentituz eta jokatuz. Eta pertsona guztiei, erantzukizunetatik eta kooperaziotik lan egiteko aukerak eta baliabideak eskainiz. Hori bai, pertsonaren duintasuna eta herri garapena erdigunean jarrita. Hori da, Arizmendiarreta eta gure aurreko belaunaldien ondarea eta legatu. Hori da, gure ondorengoei eskaini ahal diegun onena.